Galizia utzi eta azken 2 urteetako txapelduna zuzentzera etorri da Fran González Bermeora. Mekos eta Tiranen ibilia, oraingo erronka, ez da xamurragoa. Que en mayor medida que otros años, pues porque estás en un club puntero, porque estás en un club que ha ganado la Liga en los últimos 2 años, pues quizás un poquito más, sí. Teknikamente beste gauza asko askatuten da, gero herrizen be bai entrenamendu oso gogorrak egin doguz, aurten, beste urtetan asko be lasaia ibil gara. Entrenatzaile berria, zuzendaritza berria eta 4 arraunlari berri. Fernandez eta Meno Galizierrak Gotzon Unanue eta urte asko kanpoan eman eta gero etxera itzuli den Izortz Zabala patroia. Bai, nahiko pozik, ez? Ja, kotxe hartu barik eta kilometro gitxi oinez, posarren bai. Aldaketak bai, baina helburuak betikoak eta gorenak. Neguko lana ona izan da eta aurre denboraldiko emaitzak ere bai. Liga 3. urtez jarraian irabaztea eta behingoz Kontxako bandera astintzea da bermeotarren ametsa. Markatzen duzun helburua hori zen behar da, dana irabazi eta Kontxa barruen sartuta, ez? Ganera, Kontxa Bermiok inoiz ez da irabazi eta gogo handiz egaz gagoz, ia behin ekarten dugun herrira,